Egunon, dakizuenez ezberdinen artean konplizitatea eta zubiak eraikitzea ez da lan erraza. Empatia behar dira, malgutasuna, abegikortasuna. Finean, elkarri entzun eta ulertzean oinarritutako errespetuzko harremanak landu behar dira. Harremanak, uste dut gaur behin baino gehiagotan ateako dela gaia. Izan ere, ezinbestekoa da guztion artean komunikazioa sendotzea, adostasun berriak lortzeko. Eta pertsonez osatutako gizartea garen heinean, hori bakarrik afektuen bitetik lor daiteke. Horri buruz gure gonbidatu honek zerbait badaki, Eduardo Apodaka, soziologian doktorea da, eta EHUko irakaslea, psikologia eta portaera zientzien metodologia sailean, eta harremanak, praktikak eta afektuen zerimolak gaiari buruz mintzatuko zaigu. Bukatzean, izango da tarte bat galderetarako. Galdera zehatzetarako favorez, bale? Eduardo, nahi duzunean. Eskerrik asko topaguneari eta zuei guztioi. Nire jarduna, hemen edo jardunari arreta emateagatik eta espero dute gauza gehiegi prestatu dut, hoi moduan, akademian olako birtuteak ditugu, gehiegi hitz egiten badakigu, baina sintetizatzen askotan ez. Saiatuko naiz sintesi bat egiten, eta egingo dudana gehien bat izango da neurri batean ibilbide izango nuke akademiko bat, kontzeptu batzuetan zehar, eta gero go eta pare bat. Eta horretan ordu bete edo 7 ordu eman aldugu, baina bueno, saiatuko gara. Abiapuntua, asmatzen dudan honekin. Pues ez dut asmatzen. Orain, nahi gabean. Bueno, abiapuntua hemen dago, jardunaldi honetan aurkeztuko dan gogoetan esaldi hauek irakurri aldira, hor daukazue batetik nik nabarmenduta jarrera eta bestetik sentitu. Jarrerak eta sentimenduak, jarrerak eta afektuak, kontzeptu horiek landu nahi ditut. Bueno, batzuk igual, batzuk ezagutzen nozue eta badakizue, nik filosofia ikasi nuela, lizentziatu nintzela filosofian, eta gero tesia egitera joan nintzen soziologiara, eta nire soziologian aurkitu nuen edo deskubritu nuen gizarte psikologia, eta gizarte psikologian aritu naiz irakaskuntzan, 20 urtean, bai. Gizarte psikologia, orain dela 30 urte, gizarte psikologian sartu nintzenean, jakin izan nuen lehenengo gauza izan zen gizarte psikologia krisi larri batean zegoela. Krisi metodologikoa, krisi teorikoa, krisi, zer zan gizarte psikologia, nola ikertu behar ziren gizarte psikologiari zegozkion fenomenoak, eta bar hori dana, zalantzan eta nolabait krisi existentzial batean zegoen. Eta hor, krisi horren erdian, zerbait ustel eta zerbait kirastun eta zerbait larri baldin bat zegoen, hori jarrera kontzeptua zen, jarrera. Eta hemen hitz egin dugu jarreri buruz, eta jarrerak zer diren, nola neurtu behar diren, zertarako erabili behar dugun kontzeptu hori dena momentu horretan zalantzan zegoen eta kritika handiak zituen jarrera kontzeptuak eta horren inguruko guztia. Ideia bat egiteko, jarrerekin hasiko naiz, gero pasako gara sentitu horretara. Bueno, adibide bat, nahi eta aukeratutako adibide bat denez, nik nahi dudanerako segurena balio izango du, beste gauza askotarako ez. Aldera ditzagun bi herri. Batean, euskara sustatzeko edo sustatzearen aldeko jarrera oso handia. Beste batean txikia. Horrek eraginik izango aldu euskararen erabileran. Hau, hemen ardatza, gure, esan nahi du, gizarte psikologia eta gizarte zientzietan izan dugun arazo
ohiko arazo bat izan da, ez? Arazo nagusietako bat. Jarrerak deskribatu alditugu, jarrerak ikertu alditugu, jarrerak ondo nolabait erregistratu eta horietatik hainbat ondorio atera, baina gero portaerak aztertzen ditugunean ikusten dugu kristolako eten edo jauzi bat dagoela. Bien artean amildegi ikaragarri bat egoten da askotan. Hori zen, lehen esan dudan krisi horren alderdi nagusietako bat. Egin dizagun proba. Hemen, atxera egin dut, barkatu. Honekin liatuko naiz, takit zein den. Gora, behar dut, gora. Bueno, hemen bat, euskararen arabiera sustatzeko jarrerak. Herri bat da, ikusten duzuenez alde gehienak daude, kasi 60 bat, kontra 8,6. Bueno, hemen euskararen erabilera, seguruenera purka gora joan da, ezta? Hori aurre ikusi aldugu. Honek eragin bat izango du erabileran. Beste bat, hemen kontra 33. Alde 38. Hemen gauza ja, kontra dauden horiek gehiago dira, hemen seguruenera gauzak oso barekatuta daude edo ez dira mugitu. Hau da, sustatzeko lan hori ez da bestean bezain eraginkorra izango, ez? Eta hemen leku horietan dagoen erabilera. Batean ikusten duzue hau da lehenengoari dagokiona, eta ikusten duzue euskararen erabilera ez dela heltzen 4 batera. Orduan bestean asko txikiago izango da, ezta? Eta berriro aurrera, eta atzera, eta topatuko dut, parkatuko diazue. Dutulet. Hor. Bueno, eta hau da bigarrenari dagokiona. Ikusten duzuenez, euskaraz 2,7. Ez dago diferentzia handirik. Batean, ikusten dugu euskara sustatzearen aldeko jarrera oso handia, baina erabileran 3,5. Eta bigarrenean ikusten dugu euskara sustatzearen aldeko jarrera jaitsi egin dela eta kontrako asko igo, baina erabileran apenas ikusten da diferentziarik. Lehenengoa Bilbo da, bigarrena Iruña da. Hau da Iruña. Eta ikusten dugu orduan, jarrerekin tematzen baldin bagara, igual ez dugula ikusten zerbait gehiago. Nik Bilboko adibidea jarri dut, Bilbo ezagutzen dudalako, han bizi naizelako eta han aritzen naizelako beste euskalgintzan ere bai, eta ikusten dugu aldeko jarrerak ez digula gauza handirik esaten. Bueno, hau, gure eguneroko nolabait jardun hauetan, ez? Baina akademiatik eta gizarte zientzietatik adibide hauek azkenean erabiltzen ditugu ikusteko argita garbi jarrera eta portaeran artean dagoen amildegi horretan zerbait jarri behar dugula. Eta jarri egin da, ezta? Besteak beste egoera jarri behar dugu. Besteak beste ulertu behar dugu metodologikoki jarrerak jasotzen ditugunean ari garela nolabait zerbait jasotzen, baina ez dakigula oso ondo zer. Zer esaten dugu jendea? Jendeak badaki benetan bere jarrerak adierazten, bere burua horren beste ezagutzen du, hain ondo, eta ez hori bakarrik. Ikerlari bat heldu, eta ikerleari kontatzen diote zintzoki dena. Beitu, nik honetaz hau pentsatzen, hau sentitzen dut, hau ez dakiz hau eta dena. Bueno, krisi garai horretan, orain dela 30 urte, gizarte psikologian esaten zen gutxi asko, azkenean ikerlariaren aurrean jendeak posizio bat hartu behar duela, jarrera bat hartu behar duela, eta horren arabera, egoera horren arabera kalkulo bat egiten duela, eskura dituen baliabide batzuen arabera.
Eta kontatzen diola ikerlariari, pues adibidez, egoera horretan, jendeako lan sumatzen badu, kontatu behar dena. Nola agertuko naiz nik ikerlari honen aurrean modu onargarri batean, desiragarri batean. Nola emango diot nik eman nahi dudan irudia. Nola ikusiko nau nik nahi dudan moduan. Nola azkenean ze kontatu behar dut, ze kontatzen da nire inguruan, nire ingurua, ze ingururekin identifikatzen nahi zen, ze kontatzen den honi buruz. Kontatu, esan, aditzera eman, horiek danak dira hain zuzen praktika diskursiboak. Eta gare horretan, jarrera kontzeptuaren ordez agertu zen kontzeptua, alternatiboa, diskursoa izan zen. Eta hortik aurrera diskursoarekin ari gara gizarte zientzietan. Diskursoa erabiltzen dugu asko, eta diskursoari buruz, eta kalean gaur egun diskursoei buruz hitz egitea oso normala da, eta azkenean diskurso kontzeptuaren bitartez, nolabait gainditu nahi dugu portaera eta jarrera artean dagoen amildegi hori, dagoen diferentzia hori, adibidez Bilbon nik esango nuke, claro, baina Bilbon jendea hori esaten dizu, edo galdetzen diozu zu honen alde zaude, bai, ni alde, bale. Ba, hori esan behar dugulako kalean, edo hori esan behar dugulako espazio publikoan, pues, persona normal, onargarri, beste bat, hau da, horko bat, zarelakoan. Batzuetan estrategikoki eta maltzurki egingo dugu, hau da, nahi dugu hori egin eta berariaz pentsatuta daukagu, baina beste batzuetan besterik gabe. Besterik gabe, hori delako gure inguruan esaten dena, eta esaten den hori guk ere parte, inguru horretako parte garenez, esan egiten dugu. Bueno, hori diskursoa. Aurrera egin behar du. Atzera egiten nahi nahi berriro. Hau klasiko bat da, entrenatuta dago. Bueno, hemen beste datu batzuk paso egingo du. Hau lezi metodologikoak eta aipatu ditudanak. Garai horretan jarrera zer zen, hemen besterik gabe bi ideia. Jarrera kontzeptua hor neurri batean esan dezakegu bertan bera utzi zanean hau zen definizio estandar bat, jarrera teorian personek, gutako edonork dituen egitura eta egitura horren ondoan adjektibo bat jarri behar zan eta batzuetan jartzen genuen mental, beste batzuetan psikiko, beste batzuetan subjektibo, holako egitura bat, hau da, prez gaude, gauzak modu jakin batean egiteko. Eta prez gaudenez, prez eta prestatuta, horrek esan nahi du, nik baldin badakit, nola gauden prestatuta ez dakizertarako, aurre ikusi aldu dala zen izango dan jendearen portaera. Eta ez hori bakarrik, azaldu aldu dala portaera horren arabera. Baina, hipotesi horietan egiten zuen kale kontzeptu honek. Eta horrezegatik, berriro atzera, horrezegatik, pasaginen jarreretatik diskursoetara. Hemen daukazue garaiko liburu bat, nahiko famatu izan zena, gure arloan, gizarte psikologian, eta hor agertzen dira, momentu horretan hildo diskursibo bat sortu eta zabaldu zutenak, Jonathan Potter, Margaret Wetherell, edo adibidez horrez da agertzen, baina gero famatu egin da nazionalismo banalari buruz hitz egin duelako Michael Billig, eta beste batzuk, asko izan ziren, eta azkenean apostu argi bat zuen. Diskurso aztertzen dugunean, aztertzen ari gara jendeak bere errealitateari zentzua emateko dituen baliabideak. Baina baliabide horiek jendeak badaki erabiltzen modu nolabait kalkulatzaile estrategiko edo makiabeliko batean. Batzuetan engainatu egiten gaituzte. Hori ikerlarien nolabait kezka, baina hori azkenean gure artean ere egin aldugun zerbait da. Jendeari kontatu, ustez entzun nahi duena. Eta gure irudiaren manipulazioaren arabera. Nik hau lortu nahi dut, orduan zure aurrean identitate hau erabiliko dut diskurso baten bitartez.
identitate bat edo identifikazio bat sortaraziko dizu nire diskursoaren bitartez. Oso eragin handia izan zuen korronte honek, bai pragmatikatik, gogoratu pragmatikan asko ikertu dutela nola egiten ditugun gauzak hitzez, nola hitz eginez sortzen ditugula errealitateak, eta hitz famatu bat sartu zaigu gure eguneroko bokabularioan ere bai, performantzia eta performatibitatea eta performatu, eta hortatik dator, pragmatikatik, eta azkenean diskursoaren bitartez nola erekitzen ditugun errealitate sozialak ikertzen ari ziren. Diskursoa agertu eta urte gutxitara agertu ziren kritikak. Kritika gehienak etorri ziren afektuaren ideiatik. Diskursoa esan dudan moduan esatea bada, eta esate horren bitartez gauzak errealitateak sortzea, eta eragina izatea. Hori baldin bada, zer gertatu da adibidez materialtasunarekin, zer gertatu da gorputzarekin, non utzi dugu gorputzen artean dauden lotura fisiologikoak eta emozionalak. Hori dena ja hor jarri zan, diskursoari hau falta zaiola edo, eta ez hori bakarrik. Diskursoak neurri batean orden simbolikoaren ordainak dira. Ematen digute gure artean antolakuntza sozial baten, baina antolakuntza hori simboliko deitzen diogu, ematen digute antolakuntza baten esparrua, baliabideak eta harrapatzen gaituzte. Eta ez hori bakarrik. Hor jabazegoen beste kezka eta beste kritika bat, diskursoen bitartez errealitateak sortzen ditugula esaten dugunean, pentsatu aldugu diskursoak aldatuta, errealitateak aldatuko ditugula. Eta holan lerratzen gara idealismo utz batera, eta bakarrik diskurso aldatuta den aldatu dugula sinetzi nahi dugu. Kritika horiek hor agertu ziren, hemen dakazue garai horretako kritika famatu bat, Brian Masumirena, hitzak ez, hitzetatik aparte zerbait gehiago dago. Eta berak, hor, artikulo famatu honetan, ipuin bat, irudiet, kontua da, hitzez aparte ere gure artean gauzak egin eta bizi behar ditugula. Hortatik, 10 urtean edo garatu zen afektuetarako bira bat. Holan deitu zioten, hori da 2007ko liburu bat, eta ja izendapena hor agertu zen, afektuetara jo behar dugu. Aztu diskurso horiek eta guazen afektuetara. Zer gertatu zen? Afektu bira honetan, teoria hauetan, batez ere Spinoza, Deleuze eta beste filosofo batzuen eragina jaso zutela, eta afektua ulertzen zuten iaia energia moduan, kemen hitza erabiltzen du nik askotan, kemen, gorputzen kemena, izateko, nolabait joera izateko indar bat, zabaltzeko eta harremanetan sartzeko indar bat, baina indar eragabe bat, mugagabe, zehaztu gabe hobeto esan. Eta hori, nolabait gure bizitzan modu espontaneo batean agertzen den zerbait eta iaia mugaezina den zerbait. Ezin diogu eutzi eta agertuko zaigu. Afektua indar hori da. Beti gure gainetik edo. Afektuetan nolabait egoera emozional oso intensoetan gaudenean, ezin diogu eutzi eta geure buruan nolabait galtzen dugu. Indar hori hor zegoen, baina gero hitz egin behar zen gure artean nola adierazten ditugun gure egoera emozionalak, eta egoera emozional horiek esan naiz kargatuta daude. Guk ulertu egiten ditugu besteen erantzun emozionalak, eta erantzun emozionalen bitartez ditugu harremanak. Eta erantzun emozional horiek oso lotuta daude gure nolabait zentzu eta esanai munduarekin. Baina, afektu bira honetan, banandu zituzten batetik, batzuetan holan esaten dutelako eta esaten zelako, afektu basatia eta emozio nolabait etxekotuak, esiak edo
otzanduak, zibilizatuak, esan dezakegu. Emozioak gure artean kode fisiologiko eta simboliko baten modura funtzionatuko lukete, baina afektua berez zabalduko zen indarre dokemen bat izango zen. Bueno, ideia hori da, eta horretaz pentsatzeko bideo bat daukagu, bideoa jarriko didatela esan didate. Hello everyone, welcome back to LNT Cooking Channel. Today we're gonna fry fish red in oil recipe, so let's enjoy with our cooking. Bueno, onaino nahikoa. Bueno, nik hau ekarri dut, klasean erabiltzen dudalako. Oso errez kitzikatu alditugu afektuak, oso errez piztu erantzun emozionalak, baina nik ekarri dut, edo zerekin, ekarri nahi pentsatu nuen, eramango dut atletikena. Orain izan dugu estanda emozional bat Bilbon, ez, hobeto hau, nazka. Batzuk, aurpegia bera, burua makurtu, eta hau ikusteari eskin egin nahi izan diozue. Horren nazkagarri aldau, nazka ematen digu, arratoiak nola sukaldatu, nola jan, eta nola izan daiteke. Hau hemen gertatzen da zerbait, afektua ez da horren eragabe, ez da horren zehaztu gabe, eta afektuetan bai kultura esan aldiogu, bai nolabait gure arteko harremanen estiloa, holan esaten du nik, agertzen dira behin da berriro. Afektuak landu egiten ditugulako eta afektuak azken finean gure harremanetan dugun modulazio bat direlako. Eta hori adibidez oso argi zeukaten hildo diskursiboan ere bai. Eta horrexegatik ekarri dut. Afektuari buruz hitz egiten dugunean, olako indar, kemen, zehaztu gabe bat izango balitz bezala azkenean ez dugu ezer esaten gure bizitza soziokulturalaren emozionalitateari buruz edo sentiberatasunari buruz. Ez dugu ezer esaten. Eta orduan behar, esaten aldugu, zerbait patologikoa, zerbait, kasu berezi batzuetan. Baina bizitza arruntean emozioz kargaturik bizi gara. Dena zaigu emozional. Eta hemen ikusi dugu oso ondo, persona horiek ez daude burutik jota. Persona horiek ez dute arazo bat euren sentikortasun horretan. Persona horiek ikasi dute, umetatik, arratoi horiek jatea gozokia dela. Oso gozoa eta gainera oso estimatua, pertsiatua den janari bat izan daitekeela. Eta guk ikasi dugu guztiz kontrakoa. Eta ikasi dugu nazka, erraietan, fisiologikoki, hemen sortzen da zerbait. Ez hemen. Metafora dira, baina sentitu egiten dugu hemen. Eta, nazkagarriagoa ditu batzuk. Eta orduan, nabaitzen, ezin dugu honekin. Eta ez da, momentu horretan ez da diskurso bat, eta kontatu aldiogu bati, bitu, ni holan sentitzen naiz, arratoiak sukaldatzen ikusten dudanean, ez, sentimendua. Garai horretan ere, beste liburu bat, ekarpen integratzaileak egon ziren. 2 ekarri ditu, besterik gabe, Margaret Bederen hau, nire interesatzen zaita hau asko, besterik gabe, hor agertzen delako kontzeptu
nagusi bat, praktika diskursibo afektiboa, eta batzuetan diskursibo emozionala, eta ulertu behar dugu diskursoek karga emozionala doakatela beti. Eta hori kendu nahi izan dugunean, azkenean egiten dugun gauza bakarra da, diskursoaren nolabait enuziazio egoeraren astura bat. Diskursoa egoeretatik eta harremanetatik nolabait kendu, azterreitu egiten ditugu, eta geratzen dira nahi ditugu airean bezala. Bueno, atzera pausu bat egin, eta diskurso guztia kokatu bere tokian, diskurso guztiari benetan duen afektu karga hori erretorika zaharrean patos esaten zutena, hori zein den ikusi, eta norentzat den. Hori ahaztu egiten du askotan. Eta gure diskurso asko oso leku batekoak izan daitezke, eta pentsatzen dugu horrekin edo nora joan gaitezkeela, ez delako diskurso bat. Arrazoia delakoan, adibidez. Baina diskursoa da, hau da, egoera jakin batean sortzen ari garen harreman emozional bat ere bai. Hori ere ahaztu barik. Eta beste ekarpen bat, hemen daukazue definizio bat, ez nezartuko denbora gitxe daukagulako, Sara Ahmedena da, hemen ez da agertzen, baina hor agertu behar zen, Sara Ahmedek, hor liburu hori gomendatzen dut, oso argi esaten dut, adibidez, orain izan dugun arratoi hoiekin, izan dugun harreman afektibo bat da, hori biztan da. Arratoi horiek jarri dugun tokian jarri aldugu beste edo zer. Esateaterako euskeraz hitz egitea, edo autobusean nagoenean euskeraz hitz egiten ari direla entzutea. Eta ulertu behar dugula, harreman berezi bat dagoela subjektu, banakoa, bakoitza bere subjektibotasuna, hor, ikasi duelako harreman senti emozional hori izaten, beringuruko gauzekin eta euskara entzutearekin ere bai, eta berarentzat euskara objektu sentigarri bat da modu jakin batean, eta bera subjektu sentikor bat da modu jakin batean. Eta harreman hori, gauza guztiekin dugun harreman bat da, baina harreman hori nolabait ulertu behar dugu praktika diskursibo emozional horren barruan. Nik ez dut erantzun emozional gogorrik edo zerekin. Ikasi dut karga emozionalak jartzen leku batean edo bestean. Ikasi ditut afektuak. Afektuak ikasten ditugulako. Eta salto bat egingo dut, aurrera joteko, horretara joango naiz. Beraz, afektua, hau utziko dugut, afektuak aipatzen ditugunean, afektua aipatu behar dugu diskursoarekin batera, diskurso afektuarekin batera, eta ulertu behar dugu azkenean hitz egiten ari garela jendearen subjektibotasunari buruz. Jendeak nola ulertzen duen mundua. Eta ikasi egin dugula, hori ikasten dugula. Eta ikasi eta ahaztu, eta berriro ikasi egin alda. Afektuak ikasi aldira, nahiak ikasi aldira, desirak ikasi aldira. Eta hori dena prozesu sozialetan ikasten dugula. Eta horretarako, hemen jarri dut, umeen zentzuna, entzean entzuna, hori, esaera zahar horrek esaten du oso ondo, azkenean umeak dano gara ume, edo hori, esan nahi dut, dano ikasi aldugula, eta orduan gure inguruan dagoenaren arabera ikasten dugu. Adibide bat, holan, bideoa mesedez, Jon.
bideoa da, Egon gintezke holan dantza egiten ordu erdi eta gehiago eta holan egoten dira. Dantza hori erritual erlijioso bat da, baina hor ikusten dugu oso ondo zer den azkenean, hori metafora bat dela esan dut, zer den, eta honela ulertu aldugu, koreografia afektibo bat. Eta gu koreografia afektiboetan bizi gara, olako dantzetan bizi gara. Dantza batean sartu eta kontrako egingo duzu? Bueno, hor adibidez, nor joango litzateke norakon kontra, besten kontra. Nor buelta eman, nola eman alzaio horri buelta etzateaterako. Bueno, ritual bat denez oso ondo antolatuta dago, gizarte bizitzan denak ez dira ritualak, baina metafora moduan, baleagarria egiteko, pentsatu behar du azken finean, bizitza sozialean, inguru sozialetan, giro esaten dugu batzuetan, giro emozionala dagoela. Eta giro emozional horrekin bat egiten dugula. Bueno, hau gizarte psikologiaren, kasi izan dezakegu, lezio txikiena eta oinarrizkoena da. Hau da, azkenean, bat egiten dugula gure inguruan dagoen giroarekin, eta deno dakigu hori. Jaietan jai, ez dakit, funeraletan triste. Hau da, egokitu egiten dugu gure egoera, gure aldartea bera ere, aldarte hitza, seguruenera alda horretatik dator, aldatu, edo aldi, ez dakit. Egokitu egin behar dugu, eta azkenean konturatu behar gara. Gu, banakoak izan arren, eta gure subjektibotasunetik mundua ikusi, sentitu, eta norberaren minak norberarenak dira, hala izan arren, sozialak gara, erabat, eta simbolikoak. Eta simboloen bitartez komunikatzen gara, eta simboloak berrio esaten dut konnotazio eta emozioz kargaturik daude. Bueno, hau dena, ibilbide hau guztia, eta orain laburtuko dut 5 minutuan, zer ikasi honetatik. Bueno, pues nik zer ikasi jarri dut hor, baina honetara noa. Nik ideia pare bat gure mundutxo honetaz. Lehenengoa, atzo komentatu genuen gure solasaldi batean, eta berriro esango dut, nik uste dut batzuetan jakin izan dugula diskursoetan aritu behar ginela, baina aldi berean jakin izan dugula garrantzitsua zela dantza hauek sortzea. Hau da, sortu behar genituela jendea batzeko eta erritmo edo koreografia kolektibo emozional horietan batzeko sortu behar genituela lekuak, plazak, plaza hitza erabilia dugu. Plaza horiek jakina ez dira utzik egongo diren plazak, orain modan jarri diren plaza hotz eta itxusi horiek, ezer ez daukatenak, esanguraz beteriko harremanak eta praktikak behar ditugu plaza horietan. Are gehiago, praktika bilduma edo praktika multzoa da plaza berez, ez fizikoa. Hori behar dugula. Plazak lehenengoa, praktikak lehenengoa, eta praktika konkretuetan lantzen dira afektuak. Inork ez du, seguruenera, ikasi euskera, baten bateke bai arba da bai, ikasi euskera irakurri zuelako euskararen aldeko liburu bat. Ez dut uste. Eta karga afektiboa sortuko zitzaion, beste modu batera, baina sortuko zitzaion. Baina besteok, gehienok, afektuz kargatutako praktiketan ikasi genuen, adibidez, euskara maitatzen edo gorrotatzen, edo paso egiten. Afektuz kargatutako praktiketan, praktika hoietan. Eta izan ziteken etxea, edo izan ziteken laguna arteko ez dakizer. Eta izan ziteken menditaldea, edo izan ziteken, baina hortan ikasi genuen. Eta gure arteko harreman hoietan ikasi genuen zein zen balio emozional hori eta nola barneratu erraietan, esan dudan moduan. Plazak behar ditugu. Hori nire zera bat da. Eta beste aldetik, gutxiengoa gara. Batzuetan diskurso hoietan, lehen ikusi dugun moduan Bilbon, diskursoan danok euskararen alde, errealitate praktikoan, ezer gutxi egiten da euskararen alde. Bilbon ez daukagu, ez da euskararen ordenantzarik, ez dago, ez dugu behar, zertarako, ez dago. Inglesa entzuten da, gaur egun euskara baino gehiago, baina denok gaude euskararen alde. Eta korrikan kristola dalako arrakazta. Bueno, hori berez ez da ona,
baina honetan ere ni nahiko praktikoa da, edo pragmatikoa naiz, eta esan behar dut, bueno, pues niretzat, horretzako jarri dut hau, Oteizaren obra hau, euskal gintza, euskal tzaletasuna, euskal, bueno, izenak izen, prisma baten modukoa da. Horrek esan nahi du aurpegi asko dituela, eta behirazko prismetan, badakizue argia deskonposatu egiten dela, eta kolore asko agertzen direla. Kolore asko ditugu. Nik nahiago dudan kolorea zein dan badakit, eta lehenezten dudana. Baina kolore asko daude, eta prisma horrek aurpegi asko ditu. Hori ez da txarra berez. Nik nirea dut. Nire afektu eta nire purutazio eta zoroekin. Baina nire da hori da. Hor daude nire nolabait, nire karga afektiboak eta horrekin identifikatzen naiz, eta hor dago nire subjektibotasunaren parte handi bat. Baina badakit eta gainera, niretzat ona da, beste aurpegi asko daudela, eta aurpegi horiek beste kolore batzuk dituztela. Batzuetan, bai adostasunarekin, ez da txarra, ez? Bai batasunarekin, ez da txarra, ez? Eta bai batera egitearekin, tematu egin gara, eta jo dugu nire ustez gehiegi homogenizaziora. Eta ahaztu egin dugu prisma bat garela. Bueno, eta hemen moztuko dut, gauza asko nituen, baina horrekin nahikoa gaur hartzeko. Eskerrik asko.